Zer esan daiteke Pedro Almodóvar zinemaisu ausart, original eta ezin pertsonalagoari buruz. Eta are gehiago kontuan izan da bere zinema, artikuluak, elkarrizketak oso argigarriak direla zuzendari eta gidoigilea nolakoa den ulertzeko. Zer esan daiteke? Eta orduan pentsatu nuen gauza polit asko esan direla berari buruz. Adibidez, los que tenemos la esperanza de que el cine siga siendo un arte, miramos hacia Europa y hacia los cineastas europeos. En este momento, en Nueva York, la película más interesante Hable con ella, da film interesgarriena. Pedro Almodóvarrena, badakizu nork esan zuen, Woody Allenek. Pedro Almodóvarren aldamenean seguru sentitzen naiz. Hori Penelope Cruzek esan zuen. Eta ez da euskeria, jakinda aktoreok beti ibiltzen garela segurtasuna faltan. Otra. Beste bat, Pedro Almodóvarren ausarkeria ereduzkoa izan zen. 70ko hamarkadan zinema estatu batuetako inkonformistek beren enpleguari eusteko kezka bakarra zutenean, Pedroren ausardiak barregarri utzi zituen hoien guztien kontzesio kalkulatu. Hori Quentin Tarantinok esan zuen. Zinemaren munduko maisu handiak eta aktoreak liluratuta daude Pedro Almodóvarrekin. MoMA ospetsuak, New Yorkeko arte garaikideko museoak, 2 erakusketa eskaini zizkion. Bere filmek 150 saritik gora irabazi eta 200 izendapen baino gehiago izan dituzte. Hala nola 2 Oscar, 5 izendapenekin eta 5 BAFTA 14 izendapenekin. 10 Goya sari 30 izendapenekin eta urrezko lehoi bat izugarria benetan. Asturiasko Printze saria jaso zuen eta Harvard, Oxford eta Gaztela-Mantxako unibertsitateetako honoris causa doktorea da besteak beste. Eta badakizuen non hasi zen dena? Etzen Calzada de Calatrava izan, Mantxan, ez da Laurogeiko hamarkadako Madrilen ere, ez hemen hasi zen zinemaldian. Zinemaldia izan zen Pedro Almodóvarrengan lupa jarri zuen lehen jaialdia. Pepi Lucibom y otras chicas del montón bere lehen filma errealizadore berriak sailean aukeratu baitzuen. Hemen Donostian ikusi ahal izan zuen ekipoak lehen aldiz, pantaila handian eta ikusentzulez inguratuta. Laberinto de Pasiones bere bigarren filmarekin jada sail ofizialera etorri zen, eta Donostiarekiko idilioak askotan etorrarazi du zinemagilea gure hirira. Hementxe dugu pelikula polemiko baten zuzendaria, Pedro Almodóvar du izena. Hori bai, errealizadore berria naiz eta nazioarteko jaialdi batean zauden lehenaldia, alda? Bai. Tira, eremen utxak ateratzen zaizkit, baina egia esateko nik ez du nahi eta sortzen provokazio eskandalurik, ama. Pedro. Hortxe izango nazue gutxienez 2 ordu zuentzat gauean. Bai, bagoaz. Baina egia esateko ikusentzule maitasuna jenenago, derantziz. Horen alde honetan, kaixo Donosti zer moduz, nire bihotzen nire harimanean nire hankartea eskentzen dizkizut, ni Al Pacino zuzentzeko bihurtu nintzen zuzendari, bero horre maiestatea Al Pacino. Serio bihotzera iritsi zaizu zenean nire amari nahi diot dedikatuaren faltak azaltzen baitu ni faltatzea horren egun garrantzitsuan Donostia zinemadiaren inaugurazio egunean. Berriz ere gurekin dugu Pedro Almodóvar. Askotan niretzat inspirazio hutsa izan dakizuna, John Waters. Woody Allen da bizirik eta lanea jarraitzen duen genio bakarretako bat, beraz niretzat berekin jokalekuan egotea sari bat da 5 minutu baino ez badira ere. Iritsi zaigu unea merezi duen harrera egiteko gure Donostia sariari. Antonio Banderasi. Pedro mesedez, nolako agurra nahi duzue? Bera bakarrik, Pedro mesedez. Eskerrak eman behar dizkiet Pedrori eta guztieni laguntzagatik eta nirekin egoteagatik filma egiteko prozesuan. Aurrera Argentina, oso pozik gaude berriro eszenatokien egoteagatik beste filma argentinar batekin eta espero dugu urteko filma izango dela. Orduan zer esan behar dizuet, bozkatu pelikula hau.
zinema eta nortasuna paregabeak dira, eta beste batzuk ausartzen ez diren gauzekin ausartzen da. Gainerakoek imaginatu ere egiten ez dituzten gauzak kontatzen ditu. Pedro Almodóvar gure planetako altxorra da. Eta hainbat urte zinemaldian izan ondoren, jada inork ez du sekula galdetuko. Zergatik ez du oraindik Pedro Almodóvarrek Donostia saririk? Donostian egingo diogu harrera, La habitación de al lado, The Room Next Door, ingelesez, eta New Yorken filmatutako bere lehen luzemetraiarekin, Venezian lortutako garaipenaren ostean. Por cierto, que Almodóvarrek Willy Wilder ezagutu zuenean, hau esan mentzionark, Pedro ez etorri inoiz Hollywoodera filmatzera. Baina Wilderrek ez zuen imaginatzen Pedro Almodóvar Hollywood baino handiagoa izango zenek, beraz azkenean Hollywood izan da Pedro Almodóvarrengana joan dena. La habitación de al lado filmeko antzezle protagonistako batek emango dio Donostia saria Tilda Swintonek. Good evening. Since Pedro now speaks fluent English. Pedro, ingelesa hitz egiten duenez, nire hizkuntzan hitz egingo dut, uste baldin da zue. Pedro, dearest dear, maite hori. you have enchanted, amused, Ia mende erdez liluratu, divertitu, unkitu eta lagundu gaituzun. Eta ez dago amaierarik biztan. 23 istorioen basoetan murgildu gara bidezidorretan zehar askoz ere bizitza gehiagoren paisaietan zehar sufrimenduan eta galeran. Grinan eta poesian buru argi eta lotxagabe errukiz eta esku zabaltasunez, desiraren lege guztien arabera. Zure laguntasuna eta testigantza ditugu, zinema proiektu handienarekin duzun konpromisoa. Bidearen azken kurbaraino, begirada ez aldentzeko dedikazioa. Gu guztion ondoko gelan zaude, eta zure zinema kontsolamendu eta argibide gizatiar eta familiarra eskaintzen digu etengabe. Ohore handiz kamarada zaitut. Nire bizitzan beraz ohore handia da zu adiskidetzat izatea. Zoriondu egiten zaitugu gaur gauean munduko kulturari egin diozun ekarpenarengatik. Eta gugan horrenbesteko maitasun leiala sorrarazteagatik. Altxor lorategi bat landatu duzu gutako bakoitzarengan. Zure lana ona da munduarentzat. Bihotzez eskertzen dizugu. Betiko biziko zara. Zorioneko gizakiak gara, zuri esker errazagoa da gizakia izatea, egoera gora bera. Zorionak maitea, merezi duzun bezala ospa dezazula. Maitasunez eta deitasunez, Tilda. Eta orain, film bat dugu Pedrorentzat. Muchas gracias por venir. Si os quedáis, yo prometo entreteneros contando la historia de mi vida. No sé por dónde empezar. Hable con ella. Me llamo Kika. Ah, también.
Se acabó, ya no hay más. Y ahora, nuestro concurso, elecciones generales. El tiempo que hace que no me como yo una polla. Yo creí que los escritores erais más viciosos. Esos son los buenos. ¡Que le muevan! ¡Está a punto de correrse! Puntito, ¿no? No hemos tenido suerte con los hombres ninguna de las tres. You never loved me, you never loved anyone in your life. Don't say that. ¿Existe alguna posibilidad, por pequeña que sea, de salvar lo nuestro? Solo matándole conseguiré olvidarle. Tú solo me ofreces muerte, y la muerte rara vez da la felicidad. Cuando miro a alguna de estas mujeres, siento hacia ellas una enorme gratitud. Si parezco el hombre elefante. Tú no eres una mujer. Estoy escribiendo para ti la prota de mi próxima película. Pero tú sabes actuar. Sé mentir muy bien. Acción. Sin rodar mi vida carece de sentido. El teléfono. ¿Sí? ¡Leo! ¡Cállate, cara de ladilla! Hija mía, me voy al pueblo. Cuando quieras me llamas, que yo quiero saber de ti. Así empezaría la historia. Estoy embarazada. ¡Vamos, hija, que estás de parto! ¡Para, pollo, para! ¡Respira! Hola, cariño. Sentir que es un soplo la vida, que 20 años no es nada, que febril la mirada y errante en la sombra. No sé cómo he podido vivir todos estos años sin ti. Con el alma aferrada a un dulce recuerdo que lloro otra vez. En cuanto a mí, yo me quedé en Madrid. Y el cine me salvó. Las películas hay que terminarlas, aunque sea ciegas. Claqueta final. The premio Donostia saria 2024ko sari hau Pedro Almodóvarrentzat da. Arrasaldéon.
Eskerrik asko Pedro Sánchez presidente jauna, hemen egoteagatik kultura babesten. Eta eskerrik asko baita ere gurekin dauden agintari guztiei, oso zaila da ukitu gabe egotea hain une zirraragarri honetan, baina saiatuko naiz etxean hala egiten. Eskerrik asko. Atzo etorri nintzenetik Donostiara benetan. Horren beste emozio bizi izan ditut, ezinezkoa zait benetan gozatzea, barrutik hautsi gabe, eskerrik asko. Mil esker azken 24 orduangatik erakutsi didazue sekula pentsatu gabeko maitasun bat, sekula nire ametxetan sentitu gabeko maitasun bat erakutsi didazue. Txikitatik jabetu nintzen zinemak eta filmek erakusten zuten errealitatea errealagoa iruditzen zitzaidelanik herrian bizi nuena baino. Eta nik noski nahiago nuela errealitate horretan bizi. Nahiago nuela errealitate hori eskura izan, enekien nola, ume banintzen. Urte batzuk pasatu ziren, nik enuen pazientziarek, baina jakin nuen itxaroten. Bakarrik etorri nintzen Madrilera, xentimori gabe, enuen inortxo ere ezagutzen. Baina nire asmoa sendoagoa zen neure borondatea baino. 12 urte ez egon nintzen telefonekan lan egiten. 1981, azken soldatari gabeko baimena eskatu nuen Laberinto de Pasiones filmatzeko eta enintzen bueltatu. Honekin ez dut esan nahi, edo azpimarratu nahi, itxarot naldiruzi baten epika. Beharri nituen urte guztiak itxarongo nituen, baina nik nahi dudana da pasio baten historiaz hitz egin, zinemarekiko dudan pasioaz. Pasio horrek norabide bat eman dio nire bizitzari, eta seguru asko arrisku askotatik salbatu nau. Zinemak dena eman dit, nik uste baino askoz gehiago. Nire adinean Donostia sariak bezalako sari batek adieraz dezake bide baten amaiera. Bide hori egin izaganatik emaneko aintzatespena, baina nik ez dut horrela bizi, niretzat zinema bedeinkazioa da, edo madarikazioa. Ez zait bururatzen bestelako bizi modurik ez bada idaztea edo zuzentzea. Pentsatu du nola ez egunen batean huts egingo didatela ideiek edo buruak. Denak huts egiten didanean egun hori iristen bazait, baina espero dut ezetz. Filmak egiten jarraituko dut. Film kaskarrak suposatzen dut. Baina prest nago horretarako ere. Horren aurreko alternatiba ezereza baita. Kate Blanchett eta Javier Bardem adiskide zoragarrien alboan jasotzen du Donostia sari hau. Berez sari den zerbaitengatik, filmatzeagatik hain zuzen nire bokazioa indartsuagoa izan da ni neu eta inguratzen hauen guztia baino. Eta laxe jarraitzen du izaten vampirizazio pozgarri eta mizke bat hau. Eta betidanik lotu izan atzaio. Ari baita Pepi, Lucy Ibon egin aurretik ere. Zina duela 44 urte estrenatu baitzen jaialdi honetan. Bizitzak eta zinemak amestu nezakena baina askoz gehiago eman didate. Lehenik eta behin kontatu nahi nituen istorioak kontatzeko privilegia izan dut. Nire pentsa moldea bazterretatik inposatzekoa, inork horretako baimenik eman beharri gabe. Ez dut uste bizigaren gizartea aldatu dudanik, ez da inor kanpotar sentiarazten ez duen iria moldatu dudanik ere Madril esan nahi dut. Baina norbaitek esaten didanean nire film jakin batek bestelako norabide bat eman ziola bere bizitzari, edo bizitza benetan bizitzera bultzatu zuela, norbaitek esaten didanean nire filmei esker hasi dela gaztelania ikasten, edo film horiengatik joan dela Madrilera bisitan, iruditzen zait lanbide hau dela munduko onena, eta merezi zuela ni lanbide horri lotzea, inolako mugari gabe.
Inoiz baino gehiago da zinema nire bizitza, eta nire bizitzak ez luke zentzurik zinemarik gabe. Oso zorionekoa izan naiz eta antzezle eta teknikari honenekin lan egiteko aukera izan baitut, eta haiekin partekatu behar du sari hau. Donostia sari hau eskentzen diot LS hori nire anaiari, Esterri, Lola, Bárbara, Alberto Iglesias, Alcaine, Pepe Salcedo, Teresa Font, Fernando, Osama. El deseo osatzen duten guztia eskentzen diet. Peneloperena ere bai, Carmenena. Arke deskubritu maininduen egiaz, eskerrik asko Carmen. Carmen Maura. Marisa, Cecilia, Chus, Verónica, Julieta, beste Carmen, Machi, Milena, Rosy, Melina, Victoria, Antonio, Javier, Raúl, Juan Diego. Zorionekoa izan naiz antzezle guztiz honekin lan egin baitut eta eskerrak ematen dizkiet hemendik. Eta amaitzeko, zerrendarekin amaitzeko, lan egin dudan antzezle guztien artean, Tilda Swinton zoragarrira iritsi arte, aipatu behar nuen, eskutik eluta eraman hau ingelesez eginiko lehenbiziko filma egitera. Norbait iraindu bat dut, barkamena eskatzen diot, baina ez dut asmatu naizen bezalakoa ez izaten. Aitortzen du saiatu ere naizela egin. Gidoilari eta zuzendari gisa saiatu naiz nire pertsonaia guztiak autonomia moral handiz janzten. Naiz eta istorio zentzugabeak, gehiagizkoak, mingarriak eta batzuetan divertigarriak izan. Oso divertigarriak ere bai. Edozein izanik ere haien lanbidea eta posizio soziala erabateko autonomia morala eman diet lan egiteko orduan. Nire pelikulen berezitasunik handiena nire pertsonaiek duten askatasuna da, eta finean, idazteko orduan dudan neure askatasuna besterik ez da. Bizitza fikzioan zen errealitatean konplexua da, eta makina bat arrisku gordetzen ditu, baina askatasunik gabe bizitzak ez du merezi. Ez dakit nola maitu jada desente luzatu dudan itzaldi hau. Pentsatzen du lortxagabea dirudiela, baina sari honek ematen didan botereaz abusatuz, aholku bat ematea bururatzen zait. Egin dezagun ahal dugun guztia, fikzioaren munduan uzteko eguneroko mina. Ulertezintasuna, gezurra, empatia falta, injustizia soziala, gorrotoa. Imagina daitekeen ezezkotasun guztia, eta aldiz, modu bidezkoan eta pakean eraiki dezagun bizitza erreala biziki entreteniturik gure pantailetan bakarrik existituko diren fikzioekin. Badaki gehiagitxo eskatzen dudala, baina beti izan da horrela 1990 filmak zuzentzera dedikatu niri Madrilera iritsi nintzenetik. Eskerrik asko sari honengatik eta eskerrik asko entzuteagatik. Mila eskerrik asko. Gaur hemen gaude sari bikoitzarako gutxienez guretzat. Hau da, la habitación de al lado ikusiko dugu Donostian parte hartzen du zinemaldian. Eta hau da nire filmalen aldia ikusten dana Donostian zuek zerete ikusten lehena. Niretzat oso garrantzitsua da, auskultatzea, gero ateratzen zaretenean, ea zen izan den zuen erantzuna. Eta orain aurkeztu egingo dizuet. La habitación de al lado ingelesez eginiko nire filma da, New Yorken gertatzen da Woodstocketik gertu, baina gaia unibertsala da, emakume baten hiltzoria, berez hiltzorian dagoen mundu batean. Eta azken asteak berarekin partekatzeko prest dagoen adiskide baten konpainia baldintzarik gabea. Gorroto mezuak nagusi diren mundu honetan, nire filmak kontrakoa proposatzen du.
Empatia da, atzo iritsi nintzenetik etengabe entzun dudana Donostian, baita ere heriotza hitza. Esaten ari nintzen bezala, lagun batek eskaintzen dio azken asteak berarekin egotean. Beti ere gorroto mezuak nagusi diren mundu honetan, esan dudan bezala nire filmak kontrakoa proposatzen du. Empatia errepikatzen du, laguntzea eta lagun egitea. Ondoan egotea sentimendu indartsuagoa da maitasuna eta senidetasuna, baino eta une askotan horixe eta besteengandik egin dezakegun gauzarik handiena. La habitación de al lado filmak aspaldiko adiskidetasun bat berreskuratzearen inguruko kontakizena egiten du. Bi adiskide bera elkartzen dira. Haietako atentza muturrekoa den egoera intimo batean filma, konpainiaren indarraz hitz egiten du lagun artearen indarraz. Errepikatzen ari naiz, norbetek eskatzen digunean eta behar duenean bizitzaz mintzo da. Eta bizitzari adio esateko aukeraz. Bizitzak oinaze jasan ezin bat besterik eskaintzen ez digunean. Empatia, elkartasuna edo besteenganako maitasuna dira gizokiok dugun ezaugarririk handienetako batzuk premia larrian gaudenean. Berriz ere esango du nire filma egunero ikusten eta entzuten ditugun gorroto mezu guztiei emaniko erantzuna da. Gorrotoa orain arte sekula ez da antolatu, gaur egun antolatzen den bezala modu anonimoan inolako zigorrik gabe. Nire filmak kontrakoa egiten du eta unkituko ahal zaituzte, ura egin dugun guztiok unkitu gaituen bezain besteen gaur ezin dira etorri antzezle guztia, baina gustatuko litzaidake aitako batzuk ondoan izatea filman parte hartzen dutenak. Juan Diego Boto, Victoria Luengo, Raúl Arévalo, Melinda Matthews, eta ez nituen ikusi. Bai, eta Tilda Swinton. Eskerrik asko. Zerbait esan nahi diozu ikusleria atsegin honi? Beste zer gutxi esan dezaket. Almodobarren Harribitxi berria, zinema aretoetan estreinatu aurretik, ikusiko dugunaren privilegioa daukagula, besterik ez. Horren aurretik, trailer bat ikusiko dugu, eta gero, ondo segi. Arratsaldeon, good evening, buenas tardes, eta segide. Arratsaldeon. Mila esker.